Hiru erakunde hau. Gazteako elikadura erronka, Labore Txingudi, Maia Permakulture eta Endaiakop erakundeen artean sortu dugun gazteentzako lehiaketa bada. Hiru erakunde hauek badira ja 2 urte elkarrekin lanean ari garenak, pixka bat Bidasoa eskualdeko edo Bidasoa arroko herrietan elikadura burujabetzaren inguruan hausnarketa, ikerketa eta sentsibilizazioa egiten. Bigarren edizioa da eta eskualdeko gazte taldeekin, ikastetxeak eta hezkuntza ez formalean aritzen diren gazte, nerabe eta pixka bat erreferente zitzaile irakasleei pixka bat aurkezten diegun lehiaketa bada. Zergatik haiekin eta zergatik gai hau, ez? Sentsibilizazio lanak egin ditugu ja azkeneko 3 urtetan. Duela 2 urte egin genuen proiektu batean, ikusi genuen eskualde mailako ikerketa txiki baten ondorioz ikusten genuen bazegorela edo jendeak ikusten zuela behin betiko beharra sentsibilizazioa egiten jarraitzeko. Ohitura handia dago gazteengan fokoa jartzeko. Eta gure aldetik eskapo egin nahi genuen edo alde egin nahi genuen bakarrik gai honen ardura gazteengan jartzen. Hortaz, honen inguruan hausnartzen, erabaki genuen edo ikusi genuen lehiaketa bat, ideia lehiaketa bat, elikaduraren inguruko ideien lehiaketa bat, gazteei zuzendutako lehiaketa bat izan zitekela aukera ona, gazteek dituzten ideiak, proposamenak, egiten ari direna erakusteko. Azken urteetan ikusten ari gara gazteekiko presio handia dagoela. Eta gazteek hori presio eta antsiedade handiarekin bizitzen ari direla. Aldi berean, publiko heldua ari da nolabait haiengan ardura guztia jartzen. Beraiek etorkizuna direlako, baina denok orainean bizi gera. Hortaz gure planteamenduak ekarri nahi izan duena da, bat, gazteak ez dira bakarrik etorkizunaz arduratzen ari, orainaz arduratzen ari dira, orain egiten ari dira, eta etorkizuneko eragile aktibo izateko, orainaldiko eragile aktibo izatea garrantzitsua da.